Hori da. Venga, Pablo, oain bota berriro dadoak, ia honein zein zenbaki ateratzen zaizkizun. Zein atera dira? 2 eta 5. 2 eta 5, bale, orduan ipini daduak goian. Eta 5. Eta 5. Hori da. Bale, bat alde batian, da bestien, bale? Pablo? Begira, maite. Beitu. Bat hemen eta besti hemen. Bale, orduan hemen, zenbat ipiniko dituzu? Bat eta... 2. Baina orain da, Pablo. Ibrahim, atzera, Juan. Ez dezu ikusten? Jarri nahi badezu, hor ikusiko dezu. Bale, orduan, zenbat dira 2 gehi 5? Pablo, zenbatu? 6. A ber, berriro zenbatuko ditugu poliki ordia, bale? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hori da, orduan, zenbat txapa jarri behar dituzu bestaldien? 7. Pini ba. Hori da, egurtxuk ipini. Primeran, bale, eta oin 2 botei zenbakira esango jo juteko. Nun da 7, a ber, hortxe, ze gertu geldi usatzun. Ingo du trampa, ipiniko izut 2 bot, hemen, 21 zenbakilen. Bale? A ber, nola ematezun. Piztuta dago, 2 bot, Pablo? Azpilan, piztuta dago? A ber, txain. Han, esan digu kaixo. Esan du, Kaixo. Hori da, venga, Pablo. Kaixo bibot. A ber, zer ingo zuen. Kaixo bibot. Kaixo Bat. bibot. 2. Kaixo bibot. A ber, eman, zezate jau. Go. Bat, aurrera. 2, aurrera, bira. Eta